klima aldaketaren gezur hutsa da. Mundu osoko 2000 zientzialarik baino gehiagok baieztatu dute giza jarduerek temperatura igoarazi dutela. Industria aurreko datuekin alderatuta igoera ia 1,2 gradu Celsiusekoa izan da. Baina beroegunak betiko kontua dira. Lehen ez ziren hain ugariak, datuei erreparatuta azken 3 urteak beroenak izan dira. Iaz, Eusko Jaurlaritzak muturreko gertakari meteorologikoekin lotutako 38 alerta aktibatu zituen. Orduan, zergatik jartzen dute zalantzan hainbeste zientzialarik? Hainbestek? Munduko zientzia komunitatearen 97,87 bat dator diagnostikoan. Eta gainera, klima aldaketak hainbat arrisku eragin ditzakeela ohartarazi dute. Zalantzarik gabe, gizatiak gainditu beharreko erronkarik handiena da. Eta zientziak gure aliaturik baliotsuena. Utzi mitoak, aukeratu datuak. EITB, gizarte transformazioan ekinean.